Burukekanetan, eskatzen digute konpartzeko edo begiratzeko zegatzen den kajakudiko baten volumenarekin bere dimentzioak modifikatzen badira. Altuera uneko gehiago handitu, zabalera uneko gehiago itxitu eta luzera bardina mantenduz. Eta gero be, aldaketa horiek egin ondoren, ea, kaja berriaren azalera osoa ea uneko gehiago baino gehiago itxitzen den edo ez. Bueno, hasiko gara, volumenarekin, vale? Atala, eta horretarako ipiniko ditu hemen kajaren dimentzioak. Kubo bat denez, hiru dimentzioa bardina dira, eta modifikatu ondoren, ba, hauze bardin mantentzen dugu, altuera, eguneko gehi, igo denez, ba, bat komabi bidera geratzen da, eta zabalera, gitzitu denez 0, eguneko gehi, ba, 0,8 bidera. Ba, orduan zelan geratzen dira volumenak. Lehenengoaren volumen argi dago, dala, hiru dimentzioen biderkak eta beraz, aber, hiru. Eta, bigarren arena, izango da bidertzea horiek. Bat koma bia, bidera, eta bider 0,8 a. Hau da, 0,86 aberriru. Beraz, aberrirutik 0,86 aberrirura txikitzen bada, bai? Ba, esan behar du, volumena txikitu itxen dela, eta zenbatetan, ba, eguneko lau, bale? Euneko lau txikitzen da volumena, bai? Ba, nea tala, azalera. Azalera kalkulatzeko ditugu 6 aurpegi bardin kuboan eta aurpegi bakoitzaren azalera aberbi denez, hau 6 aberbi. Bestean azalera, bat ezberdin izango da, zaitxik, aurpegiak ez direlakotanak bardinak, bezik eta binaka. Bai? Bi aurpegi dauz, euren dimentzioa direnak, bat koma bi a eta a, beraz, bere azalera izango da, bi aldiz, bat koma bi a bidera. Gehi, bi aldiz, ba, goiko eta beko tapak izango dira A eta 0,8a neurriak, beraz, bi aldiz A bider 0,8a, gehi, bi aldiz albokuak, eta hori dira, bat koma bia bider 0,8a. Hau zidana, bidertuz eta batuz, emoten dau, 5,82 aberbi. Orduan, azalera, argi dago, gutxitu itxen dala. Kontu, zamen, tentazio izango duzu, nik euki izan dutere, esateko eguneko 8 gitzitzen dala. Ez da egia. Jakiteko zenbat gitzitzen dan, edo zenbatetan geratzen dan, 6 aberbi eguneko egun bada, 5,82 aberbi zenbadan kalkulatu. Eta, hau, egin ondoren, geratzen da, hauzea azalera, x hau, geratzen dela, 98,6666, ba, holan geratzen da. Vale? Beraz, zenbatetan gitzitu da, ba, eguneko 1,33, ez? Gutxitu da, azalera. Beraz, ez da, eguneko 20 baino gehiago. Vale?